Bueno, beste afizio handi bet, zuria futbola izan da. Zola, oin bai, oin bai. Futbola eta atletizi. Bai. Hemen guke mutikotan da futbolan, hemen plazan egin du ninge. Pasako orduan etxaban aukerarik futboliko batzeko, zelairi pez da plazan da hori. Baina futbola bai, baina atletizi. Atletin atzetik ibilizara batera eta bestera, Ameriketan egon dago bai. Bueno, atzetik, lehenengo, orduan, gure interneta konexioi Radio Nacional de España zuan. Radio Nacional de España entzumutzuan egin, honako kriston radio txedak antenak, 5 metro atara gora antenak eta nibile genduan, gaurre Ameriketan ikusizkeun alan, deten niute, honek antenak egin, zer da bila, ondartzetan, da. Baina, bai, atletiek guke atletikeri, orduan bai, orduan mutikotan batera eta bestera eta baino egin jazen, hemengo ingurutago kampu, Burgosko patatatzie, Sporting, Gijón, Zaragoza, hemengo ingurutanak Madrileko finalak eta hortatara eta egin jazen. Ez bakarrik Madrileko finalak, baina Raio Vallecano ikusten be. Gozok amaiketan domekan, Raio Vallecano ikusten Vallecasera.